Gaurko gonbidatua agurtu aurretik ikustagun bideo hau. Maialen López, Hemen, Jon Zabala, hemen, Mikel Garmendia, hemen, Dienaba Diaie, Jeinaban jai, zela? Jeinaba. Bueno, nik Dienaba deitzukotzut, bale? Izen bakoitza historia badu, esanahi berezi bat, eta gure identitatearen parte da. Nire izena gaizki askatzen duzun bakoitzean, nirekiko indiferentzia erakusten duzu. Eta agian zure burua identifikatuta ikusiko zenuen bideo horretan, posible da, danka elkarteak zer pentsatua ematen duten horrelako ikusentzunezko gehiago ere sortu ditu laburrak. Gurekin da danka elkarteko koordinatzailea Eli Dominguez. Kaixo, Eli. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri, Eli. Eli, ikusentzunezkoetako bat ikusi dugu eta gehiago ere ikusiko ditugu. Horrelako egoerak askotan gertatzen dira? Bai, askotan ematen dira, eta nik zuek bota zuen galdera horri beste bat gehituko nioke ez. Pentsa aldo zuen inoiz ze impactu sorrerazi aldaben pertsona hauengan galdera horrek ez, ero adierazpen horrek ez, horre dauka garrantzia hemen. Zer bultzatu zaituztete zuek horrelako bideoak ikusentzunezkoak egitera? Askotan egoera honek oharkabian pasatzen jau ez, mikroarrazakeri izendatu ditugu, baina mikro gehitziak ez honen esatia balorerik ez daukenak, ez? Impactu izugarriara egiten dabe orduan, uste ezinbestekoa dela jendea horren kontzientzia hartzia eta hausnarketa sorraraztia. Eta ziurrenek jende asko sentituko zen identifikatuta ikusi dugun egoera txiki horrekin, ez da? Bai, askotan maiz gertatzen dian eta oso ohiko barneratuta ditugun adierazpenak dira ez, eta falta dana da hori ez, buelta hori eman eta jakitzea eroeren ahotsa entzutia ez, hori da guk hemen indarra hortan da izan dugu jarri. Gehiago ere ikusiko ditugu, ikus dezagun hurrengoa familia ereduei buruzkoa da, honako hau. Kaixo txiki, noiztik zaintzen dozu ba? Jaio zenetik. Jo, zelako suertia. Nere seme alabak lehengo urtetan 5 zaintzai ezberdin ikusi itxusten. Nere alaba da. Ups. Atzaldeon. Ui, kaixo, atzaldeon. Ai, zelako politia, nondik ekarri dozu prozesio de hau? Nera labia da. Ja, bai, baina nondik ekarri dozu, Kaixo, maitia. Ze moduz? Ondo? Familia eredu desberdinak daude. Hainba galera lekoz kanpo dago, ez dozu uste? Familia eredu desberdinak gero eta gehiago daude gainera, eta oraindik ere zenbat egoera deseroso eta mingarri sortzen diren horren inguruan, ez da? Bai, askotan kuriositate hori azetu nahian ero, ezautzen ez duzun pertsoniak galdera luzatzen dutzu gainera igual eskemak apurtzen dutzuna, ez? Eta, adibidez hori agertuan kasua oso esaten da, ama danian arrazializatua galdetzia, ez? Nun dago umian ama, hori zaintzailetzat hartzia, ez? Eta, gure kasuan, maiz galdetu izan didate, ez? Nondik ekarri dituzu, eta igual hemen arriskua da, egoera horrek umian aurrian ero gertatzen diela, ez? Igual niri egisa esan, pertsona txuri bezala galdera ez eroso hori bakarrik jasokotez, baina azkenean umiai gehitze jako hori gehi beste hainbat. Bai, hor, ni oso identifikauta sentitzen ez da, gu ere askotan ez, bi ama garelako ez, 5 neska gara etxean 3 alaba eta 2 ama, eta askotan azalpenak ematen aritu beharra ez da. Ez iruditzen batzutan, hau nire esperientzia pertsonala da, guk ja ez, hainbeste alditan bizi dugu, batzutan indartsu zaudenean azalpen gehiago ematen dituzu, eta beste batzutan agian gutxiago ez. Batzutan ez ote den galdetzen ari dena, okerrago geratzen, esaten ari dena baino, ez ote duen okerrago pasatzen ari naiz esaten. Ez dakit zer esan, ez? Guri gertatzen gaunean eta igual bergaran gutxitan gertatu izan jau, baina bergaran nezarrarua iruditu gertatu izan jau guri ero haitxona monei, ez? Eta, gisa esan umiak txikixo bazenean nahiko natural bizi izan da bebaitxa, ez? Eta igual, bama normala, zezu txurisa zagu beltzaga eta ez dugu antza hundirik, ez? Orduan, gisa da gero ume bakoitza ezberdin bizi da bela, baina
igual bergara baten, testu inguru ezagun baten gutxio bizitzen ditugu, baina igual Bilbon, hiriburu baten bizitzen familia batek olakoak etengabe bizitzen ditu, eta hor arriskua handiagoa da, ez. Beste bideo bat ikusiko dugu jarraian, bat baino gehiago egin dituelako danka-danka elkarteak. Kasu honetan, beste galdera deseroso edo desegoki bat jatorriaren edo nongoak garen horren inguruan. Kaixo, ongi etorri. Ni Sara naiz, zuen luotekako ezitzaile berrisa. Ezautzeko, zuen izenak esango zuen? Ni Ander naiz. Ni Maider. Tazu? Malik. Tazu nongoa za, Malik? Bergarakua. Bergarakua, baina nongoa? Bergarakua. Nongoa naizen galdetzerakoan, kanpotar sentitzen naiz. Gutariko asko, hemen bizi edo jaio gara. Eta euskaldunak sentitzen gara. Hortxe, mezua berriz ere argia, eta lehen aritu gara gu ere gure artean, ez, hausnarketan eta berriketan. Horrela, etengabe kanpotarrak sentitzen dira pertsona hauek, galdera hauek egiten ditugunean? Hola sentierazten ditugu, hola ikusten ditugu, ez, bestela galdera horrek ez eban lekurik aukiko. Hemengo ikusiko baginu zen, igual lehengo aldiz, ez, nungua za, galdetu aldotuz baita, nungua za, Xabi. Baina erantzun da, ez notzen galdetuko hori, baina nungua horrek, razializazio horren arrazoia nahi duzu jakin, ez? Orduan, hor baizabiz, kanpot hartarazten, ero gu bezalakoa jatzula ikusten, ero transmititzen. Tira, beste bideo bat ere ikusiko dugu, laugarrena, kasu honetan, hementxe, hizkuntza. Bai, esan? Aiba, euskaraz dakizu ala? Bai, euski. Zerak eta goi. Jo, ze ondo hitz egiten duzun euskaraz, ez? Zuke bai. Baina ni hemengoa naiz. Ni batxa. Gu euskeraz bizi gara, guri euskeraz egin. Egoera desberdin asko ari gara ikusten, eta hau ohikoenen artean sartuko genuke behar bada, ezta? Oraindik ere, kosta egiten zaigula ohitzea, euskaraz egin dezakela, arrazializatutako pertsona batek, ezta? Ba, inkluso aurrak, ez? Hemen bizidan aur bat eibe zuzenian gazteleraz zuzentzia, hori gertu izan jau, deban koatzen naiz, hor gendela ume tartian, eta ume guzti euskera zuzendu, eta gura seme alabit zuzenian gazteleraz, eta hauek euskeraz erantzun, ez? Orduan hori gertatzen da, askotan, ero galdetzi, eta baina lagutxe mamadukin zegoan Bilbon joana, eta bixak izketan, eta baina, nonik hasi oso hain ondo euskera, eta labila hor, zazpi urtekin, ulertzen galdera horren jatorri, zela etxian, nonik hasiko neban euskaraz, ez? Ondiokan arreta ditzen da, euskaraz entzutia. Eta zein izango litzateke jarrera egokia? Hombre, nik uste bat pertsona bat dakitena, adibidez Madriletik etorri dan pertsona bat euskaltegi izan da bilela, esfortu da bilela euskaraz itxeko, senegaldar bat ibe berdina, ez? Ni mauko neban jarraitzera, baina ikusiko banu pertsona bat era naturalian ni bezala euskaraz da bilela, ezer. Edo zer gauzataz hitz egin, ez? Era naturalian beste pertsona batekin ningoen naban bezala. Ni hasieran nahiko ezkor entzungo ninduzun hizketan, zuk uste duzu aurrera pausoak ematen ari garela? Normalian pertsona txurixek gure burua zuritzera jotzen dugu, ez? Nera asmoa esan hori, ero nik ez nekixen, eta askotan ninkoen inkluso esan, nire lagun bati galdetu dio, senegaldarraren, eta berak garrantziak endu dio horri, ez? Beti saiatzen ga, gure burua zuritzen. Hausnarketa, baina, adibidez oin egon da kasu bat, kartel bat atera dute Getxoko Andramariko jaixoten uste izan dela, eta, kartela nahiko, arrazista zan, eta kolektibo ezberdinak mugitxuga hori salatzeko, eta behitu, entzun dute, kolektibo hauen ahotza, eta kartela erretiratu dute, eta barkamena eskatu, eta hori da jarrera, ez? Entzun, hausnartu, eta zuzendu. Esan duzu txuriok askotan pixuak entzen diogula edo zuritu egiten dugula gure burua. Horrelako egoeren aurrean beraz pixuak entzeko alegin bat sumatzen da askotan? Guztiz. Hori da transmititzen debena pertsona hauek, ez? Askotan gainera beraiek azaldu eta gainera pixuak endu, ez horrek azkenean mina bikoiztu itxen da.